Baina, nondik hasiko gara? Lehenik ikusi zer hobetu behar dugun. Ze subentzio dauden ikusi behar da. Zer finantzaketa behar dugun. Inbertitu efizientzian errazagoa da orain. Egin zure hobekuntza plana, ezagutu behar duzun finantzaketa eta eskura dituzun laguntza eta kenkariak. Sartu birkaitze eraginkorra.laboralkutxa.eu simulatzailean. Kaixo eta ongi etorriak saio berri batera, gaur urtarrilak 17 asteazkena bi elkarrizketa berri izango ditugu. Alde batetik, Ana Mindegia izango dugu, Uharteko euskara teknikaria dena. Eta honek, Uharten dagoen euskararen egoerari buruz hitz egingo digu. Beste alde batetik, Ladis Satrustegi izango dugu, Lesakako alkatea dena, eta aurtengo aurrekontuen inguruan hitz egitera dator. Baina horrekin hasi baino lehen, goazen betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1929an, Alemania naziak odontologo, albaitari eta farmazeutiko juduen lana debekatu zuen. Urte batzuk geroago, 1925an, Sobietarrek Varsovia nazien eskuetatik indarriz hartu zuten. Egun berean, baina 1976an, bi abioi estatubatuarrek talka egin zioten elkarri. 4 bomba atomiko erori ziren, horietatik 3 Palomaresetik gertu eta bestea Almeria inguruan. Eta bukatzeko, 1985an, Japonian 7,2 Richter eskalako lurrikara batek 5.500 hildako utzi zituen. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun orain. Nafarroko Erresuma Fiturren aurkeztuko da bizikleta turismoa produktu izarra dela. Iruñako alkatea eta Txibite lehendakaria Iruñako etxe bizitzari irtenbideak emateko baterako ekintzak aztertu dituzten. Nafarroko lehendakariak Nafarroa eta Yamaguchiren arteko lotura indartsu sakon eta zeharkakoa ospatu du. Aierdi kontseilariak ekoizpen integratuaren zigiloa duten Nafarroko 9 enpresen papera azpimarratu du sistema horrek ingurumena errespetatzen duten metodoak lehenesten ditu. 11 pertsona atxilotu dituzte Iruñan eta Zaragozan 2021ko uztailan San Jorgen hilketa saiakera bat egiten saiatu ondoren udaltzaingoak hasitako ikerketaren ondorioz. Gazteideren etxean asteazkenetik ostiralera munduko gazten arteko topaketen 4 saio ginen dira, gazten aktivismoko eta parte hartzeko esperientziak partekatzeko. 4,88 milioi euroko udala aurrekontua onartu du Lesakako udalak. Korrika batzorden bilerak eginen dira, heldu den egunetan, Baztan, Malerreka eta Bortzieretan. Aste honetarako agenda ikusiko dugu. Asteazkenean, alde batetik, mendian emakumeekin West Forest Islandia bizikletan izeneko hitzaldia egongo da Antsoaingo antzokian. Antsoaingo mendia astean, mendian emakumeekin hitzaldi ziklo antolatu dute. Igone Mari Ezkurrenak West Forest Islandia bizikletan hitzaldia eskainiko du euskaraz. Bikupe elkartean arratsaldeko 6etan. Bestetik, Arrosadiako liburutegi publikoan 6:30 Arrosadia irakurle taldean Pako Rokaren Zimurrak komikia komentatuko da. Haizegoa euskara taldearekin batera antolatutako ekitaldian. Ostegunean, alde batetik, korrika kulturala Badon izeneko antzerkia egongo da Gaiarren. Badon opera postdramatikoa da, euskal kultura eta haren kanonak berrikustea duena helburu, horretarako hainbat disiplina uztartuz.
Jolasaren bitartez etorkizun utopiko espekulatibo bat proposatzen du. Bere sortzaileek adierazten duten bezala, badon gure buruak berpentsatzeko, berreraikitzeko ariketa da, baina batez ere, eta denaren gainetik gure buruak ospatzeko festa bat. Korrika kulturaka egitasmoak antolatutako ikuskizuna da. Arratsaldeko 7etan izango da emanaldia, Gaiarre antzokian. Sarrerak 7 euroren truke eskuratu daitezke. Bestalde, Euskara Ezkabarten, bisita gidatua eta bertso saioa egongo da Hiruherri Uharteko Kultur Etxean. Erakusketak Ezkabarteko testuak abiapuntu gisa hartuta, eremua euskalduna zela eta gaur egun ere badela agerian utzi nahi du. Erakusketaren bisita gidatua eskainiko du Ekaitz Santazilia filologoak. Ondoren, erakusketaren edukiari buruzko bertso saio berezia saioa Alkaiza eta Julio Sotoren eskutik. Santazilia filologoak emanen die oina eta bertsolariek egungo bisitariaren tokitik erantzunen diote. Bisita gidatua eta bertso saioa urtarrilaren 18an izanen da, 7etan, eta sarrera librea aurretiaz izena eman da. Azkenik, Fermin Muguruzak zuzendutako dokumentalaren proiekzioa egongo da Kondestablearen jauregian 7:30. Dokumentalaren izena Bidasoa 2018-2023 da, eta proiekzioa euskaraz izanen da. Ostiralean, alde batetik, aurrendako sormen gunea egongo da Tokio Arrosa izenarekin. Paperezko lanparatxoak egiteko tailerra egongo da Kondestableko zibiboxean 5:30 7:00. Lantegiotan aurrek hainbat teknika eta material izanen dituzte langai bere marrazkiak landu eta aurkitzeko, beren sormena garatzeko eta era berean lantegi bakoitzean dauden sorpresa ugariak topatzeko. Bestalde, Juslarrotxako zibiboxean arratsaldeko 6ak eta 7ak bitarte ipuin kantariak. Ipuinak eta askoz ere gehiago. Kontatzen eta abesten duenak maitasun eta pozez nazkatzen da. Igandean, goazen 10 kontzertua, Baluarten. EITBko goazen sail arrakastatsua Baluartera dator goazen 10 kontzertua emanaldiarekin. Izan ere, goazen telesailak 10 urte betetzen ditu aurten, eta hori gutxi balitz, 100 atal. Telesaileko aktoreak areto nagusiko agertokira igoko dira, abesteko, dantzatzeko eta telesailaren alderdi dibertigarriak kontatzeko. Arratsaldeko 4:04 eta 6:30. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, Foru Ogasunak aurreikusitakoa baino 400 milioi gehiago bildu zituen iaz. Enpleguak eta soldata hobekuntzek pertsona fisikoen errentaren gaineko zergakiko diru sarrerak handitu dituzte, aurrekontuan jasotakoa baino 262 milioi gehiago. Gainera, sozietateak eta beza ere aurreikuspenen gainetik daude. 2020tik zerga bilketa 137,1 handitu da. Argazki nagusian, Txibite eta Ziron gobernuaren egoitzan. Titularrean, Txibitek eta Zironek gobernuaren eta Iruñaren arteko harremana desblokeatu dute. Etxabakoitzeko PSIS erorien etxipena eta etxebizitza plana gehien jorratu dituzten gaien artean. Goiko berrietan, alde batetik, Nafarroa estatuaren buruzigor arloko bitartekaritzan. 2023an, 840 kasu bideratu ziren justizia errestauratibora, 123 gehiago. Beste alde batetik, Elma Sainz zerdan parte den PSOEren exekutibo federalean sartuko da. Hori koloreko albisteetan, alde batetik, Munarriz urrea Europan lortu du. Nafarroako waterpolistak joko olimpikoetarako pasabidea dauka. Beste alde batetik, espektatibarik handiena Osasuna Erreala futbol partidoaren aurrean. Sarrerak saltzeko erritmoak bertaratze errekorra adierazten du. Azkenik, Iñaki Aldaia Mendizalea hil egin da. Eskuineko berrietan, alde batetik, Mayorga Ramirezek honako hau dio. Eba Blankok eta bere taldeak EH Bildun diluitutako ea desagertarazi dute. Bestalde, auto bateko gidaria hilda Funesen kamioi batekin talka egitean. Bukatzeko, bizikleta turismoa Fituren foru komunitatearen eskaintza izarra izan da.
Diario de Navarraren titular nagusian, Obras Publikas enpresak belate esleitzea defendatzen du, UPNek eta PPek azalpenak eskatzen dituen bitartean. Azken urtean desadostasun juridikoak izan dituen hirugarren obra da. Argazki nagusian, Alberto Munarriz, Txano Urdinarekin, zoriondua izan da finalaren ondoren Espainiako selekzioko atezainengatik. 2 gol markatu zituen. Titularrean, Munarriz urrean bainatzen da. Nafatarra Europako waterpoloko txapeldun izendatu zen Zagreben. Eskuineko berrietan, alde batetik, David Jimenez Pejenaute Funesen izandako istripu batean hil zen Peraltara lanera zioanean. Bestetik, adimen artifizialez egindako biluzien irudiak zabaltzeagatik kondenatua. Iruñeko bizilagun batek adimen artifizialez sortutako institutu kideen biluzi argazkiak zabaldu zituen. Jarraian, 11 atxilotu San Jorgen erailketa saiakera bat egiteagatik. Bukatzeko, Elma Sainz PSOEren zuzendaritzan sartuko da. Goiko berrietan, alde batetik, urte beteko errekorra Nafarroako turismoan. Bestalde, Kern Pharma 5 nafarrekin. Bukatzeko, Kopako gaua Sadarren. Gara egunkariaren titular nagusian, Europako gazteen emantzipazio tasak bikoiztu egiten du Hego Euskal Herriarena. 16-29 urteko biztanleen emantzipazio tasa 14,8 da Euskal Autonomia Erkidegoan eta 15,5 Nafarroan. Europako 11,2 batez bestekotik oso urrun bi kasuetan. Argazki nagusian, Atletikek bere une ona baliatu zuen Alabasen aurrean, eta atzo 2-0 irabazi zuen. Erdiko berrietan, alde batetik, babes handia Itziar Ituño aktoreari, haren aurkako kanpainaren aurrean. Bestalde, Kontsumobidek gomendatzen du gastuak urtarrilaren 22 baino lehen erreklamatzea. Goiko berrian, zatiketak ordezkaririk gabe utz dezake Ezker Konfederala. Gasteizko legebiltzarrean aulki bat lortzeko hautagaitzek botoen 3% laga gainditu behar dute. Eskuineko berrian, Mandelaren biloben eta Furreren biloben artean. Alemania izan da Israelen defendatzaile gogotsuena. Oraingoan, nazioarteko justizia gorteko sionismoarekin bat egin du eta Gazako genozidioa ukatu du. Artefaktua atalean, etorkizuneko gako gehiago eta gabonetako zerrenda gutxiago. Gaurko egun batean, 2009 Garak bere urte urrena ospatu zuen Arnaldo Otegirekin, Carmen Lira La Jornadako zuzendariarekin eta Giuliana Esgrena kazetari italiarrarekin batera. Berriaren titular nagusian, Kontsumobidek aholkatu du hipoteken gastuak aste honetan bertan erreklamatzeko. Urtarrilaren 22an 5 urte beteko dira Auzitegi Gorenak jurisprudentzia ezarri zuenetik. Gainera, data horretatik aurrera baliteke eskaerak atzera botatzea. 2019ko ekainaren aurretiko hipoteketan bankuei dagokie maileguaren gastuak ordaintzea. Argazki nagusian, atzo jendetza Laudioko osasun zentroko atean. Titularrean, Laudioko heriotza osasunetxeak medikurik ez izateari egotzi diote. Beheko berrietan, alde batetik, ikastoletan 3 urte barru langile publikoen pareko soldata izatea itundu dute. Bestalde, gizonak deseroso berdintasun politiken aurrean. Maria Silvestreren ustez, aldaketek eragindako beldurraren ondorioz da erresistentzia. Bukatzeko, Atletik nagusitasunez, sailkatu da Kopako final laurdenetarako. 2-0 Alabesen kontra irabazita. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian, urtebeteko espetxe zigorra, adimen artifizialaz, institutuko 2 ikaskide biluzik irudikatzen zituen irudiak sortu eta zabaltzeagatik. Iruñerriko 18 urteko mutil bati urtebeteko espetxe zigorra ezarri diote. Adimen artifiziala erabiliz institutuko 2 ikaskide bineska biluzik irudikatzen zituen irudiak sortu eta zabaltzeagatik. Eskuineko berrietan, alde batetik, Eduardo Santosen hitzetan, Podemos aldaketa erdiesteko ezinbestekoa izan da Nafarroan. Beste alde batetik, osasun etxea eraikiko dute Herripagainan.
Kaixo eta ongi etorriak gaurko lehenengo elkarrizketara, oraingoan Ana Mindegiarekin gaude, uharteko euskara teknikaria dena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, egunon. Bueno, horrela, hasteko, nola dago orain gaur egun uharteko, uharten euskerako kontua edo? Uharten euskararen egoera azken urteetan aldatu da desente, ez? Ja, 34 urte dira, euskara zerbitzua sortu zela eta geroztik egin dira gauza pila bat. 2017an edo egin genuen ikerketa soziolinguistiko bat, zen bestela ditugun datuak dira Iruñerriko orokorrak eta uhartek pixka bat berezitasuna du horrekiko, ez? Eta horra gertzen zen, erdiak baino gehiago 151,5 dela, adierazten zutela gurasoek, seme-alabak ereduan matrikulatuko zituztela, ados zeudela euskara bultzatzearekin eta horrelako gauzekin. Egun adibidez matrikulak, esan dezakegu gutxi gora bera, biztanleen erdia, ikasleen erdiak, ereduan ikasten dutelak, edo uharteko eskolan, edo inguruko ikastetxe edo ikastoletan, ez? Eta orduan, esaten duzu Iruñerri bat izateko, nahiko datu onak dira. Baina, pixkat kezkatuta hor estankatu delakoz, ez delakoz pixkat hori gora joaten. Eta gero helduen ezagutza ere, handitu da. Uharte ni lanean hasi nintzenetik hirukoiztu da biztanlerian, eta jende euskaldun asko ere etorri da uhartera bizitzera, ez? Kontuten hartu behar dugu gaur egungo gurasok direla garai bateko ikastoletako lehenengo ikasleak horiek ja direla guraso, ez? Orduan nabari da ikusten dituzu gurasoen artean ere badaudela euskaldun desente eta ongi, nahiko osasuntsu esango genuke ikusita pixka bat dugun egoera, ez? Gustatuko litzaiguke ez estankatzea eredua, gora jarraitzea, baina hori ja gurasoen erabakiak dira, guk egiten duguna da bultzatu eta listo, ez? Eta gero udalaren aldetik ere, urte hauetan aldatu da asko, plantilla erdia baino gehiago ere euskalduna gara. Orduan arreta ematen aldiogu herritarrei euskaraz, arlo guztietan, adibidez, arlo teknikoetan adibidez kultura, gaztedia, berdintasuna, kirola, denak euskaldunak dira, langile guztiak. Orduan hor bertan egin daiteke lasaitasunez euskara, ez? Eta bulego orokorretan ere 100 handi batean. Eta badaude jarduera konkretuak euskara sustatzeko? Bai, euskara zerbitzuetatik Nafarroan sarean lan egiten dugu, gure artean, eta hortikan ateratzen ditugu kanpaina asko, eta produktu asko dugu era.eus, gurasoentzako 0-12 urte bitarteko gurasoentzako hor baliabideak, aholkuak eta informazioa dagoela, badagoela ide.es, euskara ikasten ari direnentzako ere, bakoitza bere agendarekin, egiten dugu Zeberri aldizkaria baita ere euskararen prestigioa handitzeko eta sustatzeko, eta zeberri.eus ere web orria dago, euskarazko produktuen katalogoa bere web orriarekin, etxeparesaria, baditugu, egiten ditugu jarduera pila bat. Eta horiek dire guztiak komunak Nafarroako euskara zerbitzu gehienentzako. Eta gero hortaz aparte, herrian, kulturatik antolatzen dituzte hainbat jarduera euskaraz, bai helduentzako eta bai aurrentzako, kirolean ere aurrentzako eskaintzen dira jarduerak, musikan hainbat irakasle euskalduna dira, eta orduan klaseak euskaraz eman daitezke. Hiri tailerrak antolatzen ditugu, adibidez hiri kanpaldiak, udan, oporraldietan, udan, aste santuan eta horrela antolatzen ditugu, eta benetan euskarazkoak ere helburu dute euskararen erabilera eta pixkat indartzea eta hori, baina baita ere kontziliazioa, eta izaten dute harrera ona. Eta ikasturte honetan, lehenengo aldiz, eskaini dugu 3. eta 6. mailan arteko entzako larun batero, jarduera berri bat, eta 26 aurra puntatu dira, ez? Orduan esaten duzu, oso kopuru onak dira eta oso pozik jendearen egiten dion harrerarekin. Ikusi dugu orain erakusketa bat egiten ari dela, euskara ezkabarten izan duen historia edo ikusteko. Zein da erakusketa honen helburua? Erakusketa hau Euskaltzaindiak egina du, eta ikerlaria izan da Ikai Santafilia, ikusi genuen aukera, eskaini ziguten aukera ekarri ahal izateko, eta egia esan
erakusketa pixka bat esaten duena da, noiztik, Iruin herrian euskara ere hitz egiten zela, zen, karo, iritsi zen jaia desagertzera, ez? Orduan, iruditu zitzaigun interesgarria, Ezkabarte eta Uharte mugakide dire, eta Ezkabarten eginda ikerketa hori eta hortikan erakusketa, baina Uharten egingo balitz ere horrelako testuak eta horrelako gauzak aterako ziren, ez? Gainera erakusketan bertan gehienak dira, normalean idazten zutenak apaizak izaten ziren, askotan ziren sermoiak eta horrela, baina baita ere badaudela bestelako idazki batzuk ere jasota Ezkabarten, ez? Eta Uharten adibidez Joakin Lizarraga Elkanokoa apaiza zen, Uharteko apaiza eta sermoiak ere euskeraz egiten zituen. Esaten zuelakoz, meza eman behar zuela, herritarrek ulertzen zuten hizkuntzan eta ez latinez edo gaztelaniaz. Eta nondik dator erakusketa mota hau egiteko ideia? Hori galdera egokia izango litzake euskaltzaindierentzat bereiek egin dituztelakoz, ez? Bereiek pixka bat balioan jarri nahi dutena da, garai batean Ezkabarten euskara hitz egiten zela eta gaur egun ere egiten dela, ez? Eta Ezkabarte da adibidea, baina estrapolatu daiteke Iruin herri osora. Gutxi gora bera, bertan hitz egiten zena eta euskalki eta hori dena oso antzeko izango zelakoz inguruko herrietan ere, Atarrabian, Uharten, Esteribarren, horrelako lekuetan ere. Eta edozein lekutako jendea joan daiteke erakusketa ikustera edo Ezkabarteko parte izan behar da? Ez, egia esan, erakusketa lehendabizi harren egon da, Ezkabarteko jendeak harren bertan ikusi du, gero egon da Padezigande ikastolan, eta hortan ere ikasle batzuk ere pasa dira, eta guk ekarri genuen Uhartera, eta irekita dago, kulturretxean dago, kulturretxera joan daiteke, edozein pertsona, goizeko 10:00-tatik gaueko 9:00 arte, astelehenetik ostiralera, zabalik dago publikora, eta edozein pertsona joan daiteke, dagoelakoz justo lehenengo pisuko pasabidean. Orduan zuk igo zaitezke, eta eman, eta lasai-lasai panel guztiak ikusi, irakurri, dago euskaraz eta gaztelaniaz, erdaldunak ere beraz ikusi dezakete hor dagoen informazio guztia eta horrela, baita ere badagoelakoz euskaltzale asko, euskara ulertzen ez dutenak, baina erakusketa lebitan dago. Eta noiz arte egongo da ikusgai? Otsailaren 2 arte egongo da. Orduan, oraindikan entzuten dutenek badute aukera bisitan joateko. Sarrerak doainik dira edo zer ordaindu behar da? Ez, sarrera doakoa da, lekuz irekian dago, orduan ez da ezer ordaindu behar. Eta gero, ikusi dugu ere bisita gieratuak egingo direla, honen inguruan. Noiz izango dira, zer ordutegi izango dute? Printzipioz horrela, publikora irekia erabat egina daukagu bihar arratsaldean, atxaldeko 7:00, badaukagu pixka bat inaugurazio edo bezala, etorriko da Ekai Santa Zilia, dela pixka bat erakusketa egin duena, eta baita ere egingo da horrelako zerbait dinamikoa, eta Julio Soto eta Saio Alkaiza bertsolariak ere bertan egongo dire. Asmoa zen, garai bateko euskara eta hori gaur egunekora ekartzea, pixka bat hurbiltzea baita ere gaur egunekora, orduan pixka bat adostuko dire gaiak eta horrela, eta hurbiltzen direnek izango dute bertsoak ere entzuteko aukera, Ekai Santa Zileren azalpenez gain. Eta bertso saioa noiz izango da? Justo hori, bihar 7:00, bai. Bihar 7:00 izango da guztia. Eta gero bai Askatasuna Institutuari eta bai Zubiarte Euskaltegiari eskaini diegu bisita gidatuak hitzartzeko aukera, klaseak eta eramateko aukera. Uharteko eskolan ez dugu eskaini, pixka bat hor dagoen edukia horrela gehiago pentsatuta dagoela 4. DBH batxilergorako eta helduak, ez? Eta Uharten soilik dugu 6. maila arte. Eta Uharteko ikasleak ikasten dute edo Askatasunan edo Pedro Atarrabian, eta Pedro Atarrabiakoek joan omen ziren Padezigande ikastolara bisita egitera. Eta orokorrean zer nolako parte hartzea espero da bihar? Printzipioz iragarri dugu izen ematearekin gehien bat kontrolatzeko 15 bat pertsona edo apuntatuta daude, badakigu, zabaldu dugu sare sozialen bidez, badakigu jendea irakurtzen dula gainezka, orduan litekena da agertzea jendea izen eman gabe. Baina, 25 pertsoneko taldea izango litzake polita. Gehiagoia, zaila izango litzake azalpenak eta entzutea, ez? Taldea handiegia baldin bada, ez delako zentzungo ongi Ekai Santa Ziliaren azalpenak eta bertsoak.
orain, gaur, izena emateko aukera oraindik dago, edo? Bai, azkeneko momentura arte, jendeak dei dezake Uharteko kulturretxera, edo idatzi e-mail bat kultura@uarte.es helbidera eta eman izena. Vale. Eta etorkizunean horrelako jarduera gehiago egiteko asmoa duzue, dute ezakit? Bai, gu saiatzen gara urtean zehar erakusketa bat baino gehiago edo euskeraz eramatea kulturretxera. Normalean hilabetero egoten da erakusketaren bat, eta orduan bertako Uharteko kultur koordinatzailearekin, Jokin Kanpionekin, normalean harremanetan jartzen gara eta saiatzen gara tartekatzeko ere euskarazko erakusketak eta horrela, baina gero, egiten dira bestelako kultur jarduerak eta horrela bai antolatzen direla. Eta horrela ja bukatzeko zerbait utzi dugu, zerbait gehitu nahi duzu? Besterik gabe, jendea animatzeko, ezagutzeko pixka bat, garaibateko euskara, asko zabalduta baitago mitoa hemen etzela euskara hitz egiten eta horrela eta ez da egia, gauza da zaila dela dokumentu idatzia jasotzea, etzelako idazten garai haietan, ez? Horra adibidez erakusketan agertzen diren paperak dira 17. mendekoak, 18. mendekoak, transmisioa ahozko transmisioa zen, ez? Eta bai egia da ahozko transmisio hori Iruin herrian galdu zela, bertakoena, gero bai, Uharten adibidez, baldin badaude euskaldun zaharrak dira ingurukoetako herrietakoak joandakoak, Esteribarkoak, Baztangoak, Malerrekakoak edo abarrez, Uharten bertan jaioak eta euskaldun zaharrak azkenekoak 20. mendearen hasieran edo hil ziren, ez? Baina, ikusteko gure hizkuntza ere badela eta zenbat berreskuratu den ere agerian uzteko. Bale, mila esker gurekin hitz egitera etortzeagatik eta Uharteko egoera partekatzeagatik. Mila esker zuei gonbidapenagatik. Bueno, ondo izan. Bale, agur. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, asteazkena, hegoaldeko haizea izango dugu hizpide. Gainera, fronte bat hurbil izango dugunez, hodeiak ekarriko dizkigu eta arratsaldean eta gauean euri pixka bat egingo du. Hala eta guztiz ere, ostarte batzuk irekiko dira, batez ere kostaldean. Hego-mendebaldeko haizea zakar ibiliko da, bolada oso gogorrekin haizeguneetan, bereziki mendebaldean. Temperatura maksimoak udaberriko balioetan izango dira. Itsasertzean 20-21 gradura iritsiko dira eta 15-16 gradura barnealdean. Bihar, osteguna, eguraldia aldatu egingo da. Fronte baten etorrerarekin zerua estalita geratuko da eta arratsaldean eta gauean euria egingo du. Goizean, oraindik ere hego-mendebaldeko haizeak bolada oso gogorrekin joko du haizeguneetan eta ipar-mendebaldera aldatuko da arratsalde gau partean, pixkanaka indarra galduz. Temperatura maksimoak goizean neurtuko dira. Egunak aurrera egin ahala, temperatura nabarmen jaitsiko da eta minimoak azken orduetan neurtuko dira. Elurkota baliteke 1500 metrotik behera jaistea egunaren amaieran. Kaixo eta ongi etorriak gaurko bigarren elkarrizketara oraingoan Ladis Satrustiegirekin gaude, Lesakako alkatea dena, eta aurtengo aurrekontuei buruz hitz egitera dator. Kaixo. Kaixo, Txaldeon. Bueno, ikusi dugu abenduaren 28an osoko bilkuran 2024ko aurrekontuak onartu zirela. Eta aurreko urtearekin alderatuta, diru dezente gehiago lortuko duzu edo... Bai, izanen dugu, igoera dezente izanen dugu, aldeko urteakin alderatuta, gehien bat gobernuak emandako diru laguntza batzuk batziak daudelako, eta horrek suposatzen du sarreretan ingreso handi bat guretzako. Eta zergatik egon da igoera hau?
Osea, gobernuak ematen du diru hori, baina zergatik, zein da igoera horren beharra? Bai, aurreko legegintzaldi amaieran edo amaiera aldera PIL deitzen diren diru laguntza batzuk, planes de inversión local diru laguntza batzuk ebatzi ziren, guk bertara aurkeztu genitun estrukturalagoak edo izaten aldiren inbertsio batzuk, tartean kale bateko urbanizazio lanak, saneamendu kontuak, edo argiteri publikoan hobekuntza lanak ere, eta horrek denak suposatzen du, aipatu bezala ingreso bat bermatu zaigu, diru laguntzaien bitartez, orduan lan horiek ere egin ahal izango ditugu diru laguntza horri esker. Guk bertzela gure rekurso propioekin edo zailagoa izango zen. Eta aipatu alditzazkizu egingo diren inbertsioren bat edo batzuk? Handienak edo errarteko aipatu bezala Albistur kaleko urbanizazio lanak izanen dire. Lesakako udalak duela 4 urte egin zuen mugikortasun plan bat. Mugikortasun plan horretan identifikatu genituen egin beharreko bertze inbertsioak ere edo obrak. Eta aprobetxatzen dugu Lesakako sarrerako auzoei merezi duten espaloiak ematea, bizikletantzako espazioak ere sortzea, eta kale antolamenduan eragitea, ez? Eta hori aprobetxatuz, saneamendua, euri uren eta ur zikinen eta ur eskaintza edo auditeri guzti hori hobetuko dugu, ez? Orduan, obra horrek 750.000 euroko kostoa izanen du, zeinetatik 608.000 euro diruz lagunduak egonen diren. Gero badugu, aipatu ezala Alkaiaga auzoan saneamenduaren bigarren fase eginen da, gaur den egunean oraindik auzo horrek ez du saneamendu sistema egoki bat, eta azken 4 urtetan egin denuen lehenengo fasea, orain bigarren fasea ejekutatuko dugu, hortan ere 315.000 euroko kostoa izanen du, zeinetatik 210.000 euro finanziatuak egonen diren, Nafar gobernuaren bitartez, eta gero argiteri publikoaren aldaketaren bigarren eta azken fasea eginen dugu. Kasu honetan, IDAEko diru laguntza bat lortu genuen, 275.500 euro kosteatzen lagunduko diguten 224.000 euro lortu. Udal honek baduia azken legegintzalditan ere efizientzia energetikoan eta energia berriztagarretan asmo garbi bat, horren aldeko apustua egiten duguna, eta bi instalazio fotovoltaiko egin genituen, argiterian ere hobekuntzak egin ditugu, eta horrekin nolabait erranen dugu, kaleko argiteri guztia LED sistema batera, autokontrolatzen duguna hemendik udaletik, eta aldaketa hori eginen dugu, eta suposatuko dugu aurrezpen bat, bai ekonomian, baina baita ere energian. Eta azkenik, bertze inbertsio lobby bat, honetan oraingoz diru laguntza bermatu ez duguna, baina esperantza handi xamarra dugu, Lesakako udal kiroldegian kafetegi bat egitea, eta bizibide dugun proiektu baten harrera zentroa izatea, ez? BTT zentro bat gara Lesakan, edo harrera zentro bat bagara, eta hori nonbait kokatzeko ostatu edo harrera zentro hori egiteko inbertsio bat eginen dugu. Eta horiek izan ziren handienak. Horiek izango ziren handienak, erranen dugu diruz lagunduak dauden obrarik handienak. Eta noiz daukazue aurre ikusia obra hauek hastea? Alkaiagako saneamendua eta Albistur kaleko urbanizazio lanak esleitzar daude. Argiteri publikoaren aldaketak pasaden astean esleitu genuen, orduan hori obra hori honen dugu hilabete amaierarako edo hasteko moduan egonen da. Eta udal kiroldegian ostatua edo kafeteria egitearena horrek denbora pixkat gehiago behar du,
lehenengo diru laguntza ebatzi egin behar delako, gure alde baldin bada, gero esleipen lanak egin, eta bat. Orduan, horrek erranen dugu urte bateko iraupena izango duela oraindik ere. Eta herritarrek nola parte hartu duten aurrekontu hauek sortzeko prozesuan? Partida orokorrean igual ez dago erranen dugu ez ditugu egin bertze herri batzuetan egiten diren igual herritarren partida bat, edo ez egin nola ditzen dira, presupuestos participativos edo horrelako hori, baina bai egia da gure aurrekontuetan sartu ditugun hainbat partidaia badirela aurretik parte hartze prozesuak laburbildu dituen hori ez, partidak dira. Adibidez, alondegia eraikinean inguruan, zera bilera eman nahi genion, herritarrekin egin zen parte hartze prozesu bat, orain proiektu hori erredaktatzeko 18.000 euroko partida gorde dugu, eta horrek herritarren parte hartzea handia edo maila handia suposatu zuen. Irain eskolako jolaslekua berritzeko, hezkuntza komunitateekin, Irain eskolako hezkuntza komunitateekin patio horren berrantolamendu bat edo egin zen, eta horrek ere aurrekin, gurasoekin eta klaustroarekin parte hartze prozesu bat bultzatu zuen, 40.000 euroko partida bat gordetzea suposatu diguna, oraingoz. Gero abeltzaintzarako azpiegituretan eta ere ia 60.000 euro gorde ditugu, horrek ere, azkenean ez da igual estrukturatua izan duten parte hartze prozesu bat, baina bai abeltzainekin eta foro bat badugu, non beraiek ere beraien iritzia emateko aukera duten. Eta gero badira oinarrirekin herri hezitzaileen elkartean edo sartu gara, horrek suposatzen digu guri partida bat horretarako gordetzea, baina gure asmoa bada hezkuntza foro bat sortu dugu, Lesakako hezkuntza foroa. Eragile ezberdinek parte hartzen dute bertan, eta nola ez aurrek edo nerabek ere parte hartuko dute. Eta gazteekin ere badugu foro bat sortzeko nahia, proiektu bat aurkeztu dugu, diru laguntza bat lortzeko, 10.000 euroko proiektu bat, eta nik uste orokorrean badagola parte hartzearen nola ideia hori edo aurrekontuetan reflejatzen da. Eta esan duzu gazteekin elkarlanean aritzeko partida bat sortu nahi dela. Zergatik iruditzen zaizu hain garrantzitsua gazteekin elkarlanean aritzea? Nire ustez, nik uste dut potentzial handia dagola, Lesakako, orokorrean gazteek badute beste ikuspuntu bat, gero heldutzen garen heinean igual aldatzen dena unitzetan, eta gero badago, presentzia bat udaleko egunerokotasun horretan eta erabakiak hartu behar diren momentuan, helduen presentzia oso altua da. Hori alde batetik ona da, baina bertzaldetik, bertze sektore batzuen presentzia hori diluitzen duena, kasu honetan gazteak, edo inkluso erranen nuke aurrak. Eta guretzat importantea da, bertze ikuspuntu horiek nonbait jasotzea, Eta nik uste dut gazteen potentzialidade hori, edo aurren, bertze partida dugu aurrentzako ere, potentzialidade hori ateratzea importantea dela. Eta hori, eta uste dut, Lesakako etorkizuna beraien eskutatik pasako delako bertzerik gabe, orduan beharrezkoa da. Eta nola planteatuko da partida hau, esan nahi dut, nola izango da hauekiko elkarlana? Ze, klaro, adin ezberdinekoak izan da, aurrak? Aurrekin badugu urte bateko esperientzia bat, aurren parte hartze kontseilu bat osatu genuen, horrek hasiera eta bukara bat izan zuen, eta guri balio izan digu eskarmentu bat izateko, Gero, oinarri herri hezitzaileekin edo elkartean sartua gaude, oinarrien egoteak filosofia bat izatea eskatzen du, edo filosofia baten barne gaudela edo erakusten du, non parte hartzea ere baden
oinarrietako bat, eta horretarako asistentzia bat eta apoio bat ematen digu, ez? Gero hortaz aparte, hezkuntza foro bat osatu dugu Lesakan, orain diagnostiko bat egiten ari gara, inkesta bat pasada aurrekin, 4, 5 eta 6 mailako aurrekin, eta bueno, Lesakan dauden ikastetxe eta hezkuntza ez arautuarekin zerikusia izaten alduten guztia gonbidatu dago maila hortan parte hartzera. Eta horren emaitza izango da gero aurren kontseilu hori nolabait estrukturatua eta iraunkorra izate. Eta gero gazteekin aipatu bezala diru laguntza bat dugu, diru laguntza batera aurkeztu gara, 10.000 euroko proiektu batekin, non Eluiarrekin asistentzia bat kontratatzen den, eta beraiekin lehenengo diagnostiko bat, eta gero dinamizazio lan bat bilatuko dugun. Osasun zerbitzu publiko eta kulturan nola bideratuko dira aurrekontuak? Bai. Hor badugu adibidez kulturan Lesakako Sordintxulo kultur elkartea. Kultur elkarte hortan herriko kultur eragile guztiak daude, guraso elkarteetatik hasita txistu banda, kirol elkarteak, hor badaude hainbat ordezkari, denetara ez dakit 20 piko bat edo izanen dire. Eta duela 4 urte erabaki genuen, nolabait kulturarekin zerikusia zuen guztiak foro horretara eramatea. Eta foro horretan 4 urtez parte hartze hilabetero gelditu dire, programazioa hortik pasatzen da, kultur diru laguntzen irizpideak ere horra aprobatzen dira, pixkot elkarlan hori bilatzen dugu talde guztien artean, ez? Orduan, guk ematen dugu diru laguntza bat, kasu honetan 55.000 ustez, 55.000 barkatu hemen egiratzen nahi, 55.000 eurokoa izanen dena, eta banatuko dute horre abakitako irizpide horien arabera. Berdin pasatzen da kirol elkarteekin, bertze 24.000 euro ere banatuko ditugu, eta gero osasun publikoari dagokionez, gu badugu ez da osasuna bere hortan, baina zerikusia handia du, Andra Mari Zarren egoitza publikoa dugu, hemen Lesakan, guk bere aurrekontu propioa du, eta baina guk 55.000 euro ere bideratzen ditugu horretara. Eta gero, gure erronka nagusia legegintzaldi honetako da, Bortzirietako osasun zentroaren ampliazioa. Lesakan kokatua dago, eta osasun departamentuarekin jarraitu dugu aurrera bilerekin, eta jarraitzen dugu bilerak egiten. Proiektua erredaktatua dago, ampliazio horrena, eta hori izan behar da, oinarrietako bat legegintzaldi honetako proiektu bezala, ez? Aipatu bezala ezin bertzekoa da, lehen arreta, gure zonaldean azken urteetan beraka desente eman duena, eta lehen bazeuden zerbitzua berreskuratzeko eta berri batzuk ere ezartzeko toki egoki bat izatea peleatuko dugu. Zeintzuk izan daitezke aurtengo aurrekontuen arira erronkarik garrantzitsuenak? Aurtengo aurrekontuen arira, nik erranen nuke badagoela gauza bat ez dagoena ez den aurrekontutan erreflejatzen, eta da, ez dakit, herritarren parte hartzea, baina ez bakarrik gauzak erabekitzerako orduan, baizik eta herri kohesio bat bilatzea, ez? Herri nortasun batekin jarraitzea, edo herri nortasun hori indartzea, barkatu, eta jendeak bat egitea hemen herrian gauzatzen aldiren gauzekin. Ez bakarrik udalaren partez, dozein eragilek, eta bizkat, herri bezala, eta hori nik badut, hori erronka hori nolabait lantzeko hori ez da diruarekin kuantifikatzen, uste dut hortik aratago joaten dela,
Eta hori izaten alda aurrekontutan aipatu ditugun gauz horietatik aparte, beste erronka potolo bat, ez? Eta gero etxebizitzaren gaia bai da guretzako Nafarro guztian ikusten dugu ze egoeratan gauden, baino Lesakan ere bereziki etxebizitzarekin arazo handi bat dugu. Eta poliki bagoaz aintzinera pausoak ematen, polikiegi, zoritxarrez, eta identifikatu ditugu proiektu batzuk eta egin behar batzuk, eta horrekin ari gara, poliki. Eta gero azkenik, gero hola bertze proiektu potolo bat, eta horrek bai Lesakan eraldaketa bat suposatuko duna da, saihesbide bat eraikitzea, ez? EH Bilduri esker, Madrilen lortu ziren 4.025.000 euro, eta saihesbide horretara bideratzeko, eta Nafar gobernuak saihesbide hori diru horrekin ejekutatu beharko du. Bada hurrengo 3-4 urtetan egingo den proiektu bat, nahi ez egin behar dena gainera, orduan hori izango da, zerbait, herriko hirigintzan, herriko antolamenduan eta herriko egunerokotasunan inpakto handia izango duen. Aipatu duzu etxebizitzarekin arazoak daudela, baina ze motatako arazoak? Garestia dela, ezin dela igual herrian etxe gehiago egin? Bai, bada mix bat gauz ezberdinen artean, alde batetik etxebizitza hutsak badaude, eta etxebizitza huts horiek zarberritzeko arazoak egoten dire. Lesakan bertze Príncipe de Viana bezalako erakundeek arago oso zorrotza jazten dituztelako, eta gure hirigintza planak berak ere batzutan ez duelako hortara laguntzen. Orduan hirigintza plana plenoan hago batez onartu zen aldatzea. 89ko hirigintza plan bada, eta zarkitua gelditu da. Eta gero etxebizitza, aipatu bezala, etxebizitza hutsa uniz daude, eta pixkot horrek eragiten du urteetan kaltetuak egon direla etxebizitza horiek, eta zarberritzeko inbertsio handia egin behar dela. Gero aparte, zuk erran bezala, ezin da eraiki, Lesakak gaur den egunean duen konfigurazioarekin eta araudiarekin ezin da unitzez gehiago eraiki, eta horrek egiten duena da, saltzeko prest dagoenak saltea prezio askoz garestiagoan. Eta gero, pixko nik uste ere, dugun Lesakan historiarekin denak ikusten dugu gure etxebizitza propioa, txale formatuan edo unitarioak diren horietan, eta nik uste eman behar diogula pixkat bizi ereduari ere buelta bat, ulertuz ezin dugula igual ez dela lehenagoko hori, eta gaur den egunean pisoak ere beste modu batera igual ulertu behar ditugula, komunitate sensazio handiago batekin, edo proiektu bat Lesakan orain elkartu dira lau partikular, ez dutela harremanik, hasiera baten ez duten beraien arteko harremanik, eta hartu dute etxe handi bat, zatitu dute lautan, eta hori zarberrituko dute, kanpotik etxe bakarra ematen duen bat pisotan bihurtuz, eta nik uste pixko tolako proiektuari ere buelta bat eman behar zaiola. Eta udalaren egin beharretako bat da hori nolabait hortan laguntzea. Eta ideiarik baduzue momentuz edo? Bai, aurreko legegintzaldian egin genuen etxebizitzaren inguruko diagnostiko bat, eta hor datuak baditugu horren gainean, Nasugintzaren alokairu poltsan ere sartu gara, baina egia da jendeak ez duela sobera erantzun positiboa eman, hau da hor inskribatu egin behar zara, baina egia da inskribatzen zarela gero ikusteko ez dela aukerarik ez da ere, orduan jendeak nolabait ikuste dut horre esperantza soberarik ez duela jarrita. Eta gero identifikatzen ari gara, pixkot, aipatu bezala hirigintza plana berritzen baldin badugu, ze zonaldetan eraiki ahal izango zen, eta gero ere Lesakan ze ikusita ze zonalde desarrollatzeko edo dauden, udalak nola egiten aldun horiek pixka bat arintzeko eta sustatzeko. Eta aurrekontuetara itzulita,
planteatuta dauden inbertsio guztiak egiterik egongo dela uste duzu? Erranen nuke baiet. Eske, niri etzaigu gustatzen zenbaki politak jaztea eta proiektu politak eta gero ez gauzatzea, ez? Egia da, eguneko unean ez dela egoten gure esku, gero urtean zeharrera gertzen direla ez beharrak, edo aurreikusiak ez zeuden aukerak, edo proiektuak, eta, bueno, aldaketak egon behar izaten direla, ez? Baina erranen nuke aurreko 4 urtetan, portzentai oso altu batin aurrekontuak bete ditugula, eta orain ere egin ditugunak nahiko kontziente gara jarri ditugun gauza horiek egingarriak direla. Eta nik ez nioke jendeari erran nahi gezurretan ibili garela. Osea, hemen erreflejatu ditugun gauzak gauza unitzez gehiago ere daude. Atera ditugun aurrekontu oharroietatik aparte, ez daudenak hemen idatziak, baina hemen edo kalera zabaldu ditugunak edo nik erranen nuke hori betetzeko konpromezu hartzen aldugula. Eta ja, bukatzeko, ez dakit zeozer utzi dugun, zeozer gehiago komentatu nahi duzun? Ez, printzipioz, oraintxe aipatu duten bezala, herritarrei zabaldu diegun oharrean, hor pixkot aurrekontuetako idei nagusiak edo daudela, aurrekontuak hori baino askoz gehiago biltzen du, eta, bai alde batetik diru sarrera, bai bertzetik diru gastuak, baina, eskertu, hemen aurretik lan egin duten hainbat elkarte eta herritarrei, aurrekontu hauek ere aurrera izateko, eta hoixen joaren garela, saiatuko garela hemen idatzitakoa betetzen, eta besterik gabe. Bale, mila esker gurekin hitz egiteagatik, eta, ea lortzen dituzuen zuen inbertsio guztiak. Bale, mila esker, eskerrik asko. Zuri, agur. Gaurkoz hau izan da dena, mila esker gurekin beste saio batez egoteagatik, eta bihar itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo izan! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Ea nahi dudan, jakina. Eta argiaren fakturan aurreztea. Eta gasarenean. Ona da planetarentzat. Eta orain diru laguntzak dituzte. Inbertitu efizientzian. Egin zure etxe bizitza efizienteagoa eta jasangarriagoa. Eta aurrezten lagun diezazula. Birgaitze eraginkorra.laboralkutxa.eus.